Hemen daude 2023ko opariak. Bola bakoitzak zerbait jartzen du. Hartuko dugu lehenbizikoa. Hau, Bidal ezaguna egiten zait, horrela irakurrita. Lehenbizikoa, hementxe, Kirola. Kirola. Hau askotan aipatu diguzu Bidal. Hori. Kirola. Zergatik, Kirola? Zergatik. Zertarako? Zertarako. Honeteko bere garrantzia, gure bizi moduan, zelengo garrantzia daukan, batez ikusita, hau jarduera honek, egiten duena da gorputza dinamika horretan sartu. Gure gorputza mugitzeko da, ezin da geldi egon. Orduen Kirola ez da bardin 20 urtegaz. 40 urtegaz, 80 urtegaz. Intensidadea aldatzen da. Hori. Baina beti martxan. Beti martxan. Intensibitatea alde batetik eta beste batetik azelako ariketak. Orduen beti hori kontuen hartuta, ez inoz geldi egon. Batez be hori. Eta bakotxa ikusiko dugu ze Kirola egin behar dugun, sabi. Hemen daukagu. Zoragarri, beraz, 2023an mugitu egin behar dugu. Ariketa fisiko den eta mugitu. Zer gehiago egin behar dugu 2023an, hemen daukagu beste bola bat, arbolari bolak kentzen badiogu, ba, ezer gabe geratuko gara, baina. Hori, dekalogo. Ebetxe, dieta, Jaun Andreok, dieta, haure... Oso ondo, ezaguna da, izango litzateke. Bai. Bigarrena, dekalogo inguruan izango litzateke gure bigarrena, eta dieta zelango garrantza dukan, ez bakarrik, Kirola egin, ekintza egin, mugitu, batez be jakin behar dugu, erre behar dugule eta ze modutara erre. Horretarako deko hemen, gure dieta esan duzun ezabi. Dieta ere egunero egin behar da, ez da? Urte osoan, ez? Horretan joango gara, ez da dieta bat egin hilebeteko eta berriro itxi. Ez, egunero, bizitza egunero egiten dugu, dieta egunero egin behar dugu. Eta hori dieta zelango izango da, sabi, inoz aurreratu dugu. Erdia gutxi gora bera, dietza osasuntzua izateko gure 2023koa izan behar da. Erdi gutxi gora bera, gure batez be elikagiak izin ditezela, ez da frutea eta barazkiak, erdia gutxi gora bera. Beste laurdena zer izango da, gure zerealak hor joango dira bebai, gure patata bebai joango dira bere laguntzarekin dagozenak eta baita ere gure lekaleak. Eta beste laurdena gure proteinak, aragia, arraina, arrautzak izango dugu, baita ere gure esnekiak eta lekalea lagunduko dutzie. Eta hori izango litzateke, simple eginda. Eta holango toketxu betzuk bizitzari emoteko apurbet esaten dana... Kapritxoak bai? Kapritxoak. Baina erdia, barazkiak eta fruta. Eta gero laurdena besteak. Eta nozean behin, eta apurbet emoteko holako saltzapurtxu bezertarako ardo pizka bat, zagardo pizka bat. Baina pizka bat. Pizka bat, esaten dan eskoaz beti gausan dirik. Hor dago problema, Bidal, pizka, hor dago. Neurriarekin izaten dugu askotan problema. Tira, urrengoa zabalduko dugu, urrengoa... Hau ere, bai, urte berriarekin, bai, erronka polita da. Analiziak, bai, asko hariko zarete, honetan pentsatzen, ba, analiziak Bidal. Ba, begiratu, hau bez zentzunarekin, eingo dugu. Segiti dinogu analizia zentzunarekin, sabi. Batez ikusi behar dugu ez dala bardin, ariketa fisikoa egiten denen bezala, 20 urte, 40 urte, 80 urte. Orduen, normalean, jente gazteak ez du arazorik izango, zetarako, kontrolak egiteko. Baina, esan behar dugu, eta noz hasi egiten analiziak. Ba, batez ben normal bagago, eta gure bizitza horrelakoa bada, hor gazteak esan duten bezala normala, hor, 30 inguru, 40 inguru, tarte horretan, beti da ondo egitea jakiteko zer gertatzen dan gure bizitzan, gure gorputzan, esan dugune, horritan, batez be pausoatan, hori zer garrantzi dukon jakitea zelan dagon, eta egitea ondo dago. Eta gero handik aurrera, esango dozku gure medikoak, esango dozku gure zentrotan, esango dozku, noz jarraitu behar dugun eta ze modutan jarraitu kontrolatzen. Bai analizak, bai, baina mesedez, ez oratu larregi, bizi ondo eta kontrolak egin tokatzen da moduan, momentu horretan esaten dozkunean. Urtean behin egin da, momentu horrekin. Hori da, hor daukagu, hori da. Tira, hartuko dugu beste bat? Hirugarrena. Venga, kasu honetan, beste bat, hau ere... Izan ere, Bidal, dena dira beharrezkoak. Hori da. Dentista, hortza begiratzea. Haure urteroko zita, ez da? Hori, hau ezin bedire esan dugu, sabi, gutxienez, urtean behin, eta zer ingo esku dentista. Garbiketa bat, behintzat, ez? Hori, batez be, garbiketa, ingo dozkulako revizio bat ikusteko zer gertatzen dan. Da berak esango dozku zeo zer berririk, eroso zer gehiago badeukagu. Ze garrantzikoa ez da bakarrik hori egitea, zentzunarekin eta minikete zukiteko, beste lesiorik eroadeko ikusteko. Ez, zehorti deukagu beste arazo, osasuna, gorpuz guztiko arazoak posible da horrek laguntzea beti apurbet haunditutezan. Orduen, guretzako garrantzizkoa zer da, prebentzioa zabi. Horregaitik, zelango garrantzia deukan,
hau ere behintzen urtean behin. Hori da. Eta berak esango digu dena ondo dagoen. Hori da, Xabi. Bosgarren horretagu. Bosgarren bola espezialista. Hori da. Espezialistaren gana joan. Gero, bakoitzak erabaki beharko du. Hori da. Ze espezialistaren gana joan behar. Begiratu, argi daukagun egerro egunean da geuse bat. Aldatzen direla, sarriten, holan esaten dizena epeak eta. Baina argita garbi, zelan 50 urte inguru esan dugune batez be pasatu ezkero, beti kontrola eta revisioa batez be minbizia alde batetik, bai kolona eta estelo inguru horretakoak, zelango garrantzia dukon zigusten da hor dekogule intzidentzi haundia. Orduen hori egitea, esaten dena, kontrolak, holako esaten dan odole... Odola arrastuak izaten dira. Arrastuak ero badako hor, badeko guta, bialtzen dozku osakidetzak ere egiteko. Orduen, hori hartzen dugunean, egiten dugu, da berak esango dozku, emaitz horrek, ia ber espezialista jarraitu behar dugu dinamika jarraitzeko. Ez deko gule erantzuneik ondo dagolako, baina bestela jarraitu behar dugule. Hori alde batetik, beste alde batetik batez ere, emakumeak zeir izango da, batez be emakumean arazoak, azelako adina daukaten, revizioa jain behar duzela, batez be gazteak. Zan du hor gazte batzuk, ez diela joaten inoiz, ondo dago, baina pentsatu guze bat, prebentzioa, zein perrek komentatu dugu hemen, harreman sexualak eta dala, azelako garrantzia daukon batez be, zaintzea, preservatiboa, zaindu, gaztea, mesedez, zaindu, harremanetan eta zaindu. Bigarrena, azelako adina jarritzen badugu, ikusi kontrolatu behar garalan osean behin, batez be, minbizitasunak eta gertatzen direlako non. Gure esaten dana hor umetoki lepoan, hor zerbizan, eta hori kontrolatzea ondo dagola. Adin bakotxak, begirikuk esan guzku, ginekologoa zelan egin, eta gero esaten dana titiek, batez be, esaten diena horri minbiziak, emakumeak. Ukitu gure burua, ukitu. Hori, revizioa batez be norberak egin, eta zozer rigirri eskiro, joan behar gara derrigorrez gure ginekologaren gana. Eta bestela, 50 urte heltzen direnan eltukoiaku, guri joateko kontrolatzen. Horri gauza guztiak gure medikoak ifiniko dozku beti kontuan zelan egin. Aiztu barik, eta espezialisti ipini dugu lezamen, esango duguna da gauza bat, zeime jente, daukagu kontrolak gure espezialistarekin urtean behinero, gure gaixotasuna gaitik. Hori mesedez, ez itxi. Eta ginekologoa aipatu dugu, Bidal, esan duzu garrantzua, beraz hemen genukan haure sartuko dugu. Orden horregaiti sartzen dugu hemen, ze azken baten horra aurreratu dugu espezialistana, baina ginekologoa zer da? Garrantzitsua. Batez be garrantzizkoa horretarako, emakumea beti kontuan eramateko. Berriro abendekoagu. Hori da. Urrengoa, tira, hartuko dugu txertoak. Txertoak orain. Bai, hauek askotan entzun dugu nitza. Txertoak, Jaun Andreok? Eta zelan esan dugu lehen ere esango garrantzia daukan, horritan esaten dana batiz be, esan dugune, holako pilarrak, gure gorputzeko lauretako bat, txertoak gaur egunean argi dagona zientziarekin zelango hobekuntzak. Ikusten dugu, txertoa batez be. Batetik umeak. Hori, gure egutegi ikusten dugu umeanak eta helduanak, eta segit ikusten dugu zorri. Ze batez be horri izango da zabi, arriskurik egin daukaguna, txertoak umeak zer gertatzen dira, umeatekute batez be direzala pondinokarren, zaten dana beti arrisku gehien daukatenak gure bizitzan. Zondinokarren ez daukuren babesak eta orduen txertoak ia. Hor, lehenengo urtean eta bigarren urtean, horrelako moltzo bat daukagu, pila bat. Eta gero jarraitzen dute, 16 urtera arte jarraiko dute, baina dana mesedez, danak ifini, ez aztu. Horrekin dozkune da osasuna, gurentzako be. Helduen kasuan, txertoak. Eta helduen kasuak, hori, eta koronavirusa. Txerto hor daukagu gripeana, hor daukagu neumokokoana, badaukagu, eta horri pebardin, guk ez du behar gure buruan, hor daukagu gure egutegia eta gure zentroan, gure arduradunak esango dugu. Beste bat, hau izpolitia da, emaileak izpolitia eta garrantzitsua, ez? Zelango garrantzi daukan batez be pentsatzea, gauza asko eman daitezke. Gabi, ematea, ez da bakarrik izan dut, ze garrantzi daukan hartu emanak, emaileak, momentu honetan ez du hartu egiten bakarrik. Amaiten dugune da eman. Odola eman. Eman odola. Organuak eman. Organuak eman, gure medula eman. Eta besarkadak eman ere, bai. Eta besarkadak ere. Kamuxuak ere, bai. Bana. Horiek ere importantak dira. Eta horiek ere sendatzen dute. Hori, eta horrek erango dozku, Eta horrek ekarriko gaitu gure arbola bolari gabeko arbola. Hau da, marka, hau zuaitza ditu beharko diogu arbola. Bidal. Bizipoza, hau asko gustatzen zaigu. Horti azten bagara lehenko ematen, bizipoza gurekin izango da. Eta gurekin badago bizipoza,
pos-posik biziko gara, eta hori izango dugu gure osasuna. Zer esaten nuen horrek zabi? Posipagagoz eta jarraitzen badugu ez dugu gerbesterik. Baina noizetak bolarik amenezukin, azkenengo esaten dana mesua, gelituko jakuk bakarri pat, eta izin bagara posik egon, triste bagagoz, humoretzu ez bagagoz, beste ide arraro apadugu ez gure orputza mesedez, astu eta horrin badugune da pauso emon lagunekaz eta batezbe gure osasun mentala, ze hori da batezbe gure garrantzia handia dekotena, ez itxi eta jarraitu dinamika horretan indartzen. Bidal, eskerrik asko guri bizikoza ekartzeagatik.